Inberatzi ukaz hasi nintzen zure da, maikaz, zu zengozan, zapatu baten, zengozan dendan, bizi zenien, da ezin zen duen, jo. Da, urtene bana maika urtaz taldiaz, pasakali, inpakali. Zara jote zen duen? Da, ondo. Da, tizabitago eta bospesta guzti zan, baina haizek hartute bena, haizek emun nutze naban juen guri zen. Hori txori gure, hau eta bospesta. Ordu nurtitan. 18 urteroko nituen ja taldiaz. Lehen goztu nago kalitatik. Da gero, formación del espíritu nacional jesuitan sestio rebalitan, la txistulari izan nintzelako, tris baten egon nintzen suspenditxiko. Jesus. Suspendit. Santasunako... Urtitara inspector prefecto de estudios, Leibarrek es usted. Te quiso suspender uno que vivía en tu calle. Este es el chistulari, sí. ¿No? Sí. No, a este le voy a suspender, Da, bueno, beste kopa bat eman gentzen, esateban Leibarrek eta, bueno, azkenin konbenzidu gendon, da, proba usin zen.